ditugu, bai? Nera bekin esperientziak bi, bai? Eta hemen bi, bi aurkezpen ukiko doguz, bai? Lehenengoa Rosa Ramos Alfaro eta Alfaro, parkatu. Eta Yolanda Olagasarre mendinuetan, mendinuetan eskutik, bai? Apur bat aurkeztearen, bueno, Rosa Nafarroako tokiko administrazioko euskara teknikari izan zan, bai? 1989-2021 urtera arte, urte piloa. Bai? Eta 2012 urtetik, bueno, hasi izan Nafarroako Hezkuntza Departamentuko, ba, euskararen irakaskuntzarako baliabide zentruagaz lanean, bai? Eta bueno, zentru honen egitekoa da hain zuzen be, ba, ikasle motivazio eta atxikimendu linguistikoa hobetzeko, ba, helburua dau, bai? Eta horretan dabiz lanean. Eta, ba, Yolanda bertatik dator, bai? Orduen elkarlanean dabiz, bakoitza erakunde batetik, baina, bueno, elkarlan horretan, ezta? Yolanda, eta mendeko Yolandaren kurrikuluna, soziologia politikoan lizentziatua da, baina bueno, labur-labur esatearen, Sakanako Mankomunitateko euskara teknikarei aritu zen 13 urtez, bai? Eta 2000-tik Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentuko irakaslea da, eta 2016an hasi izan hain zuzen be, hori, ezta, euskararen irakaskuntzarako baliabide zentro honetan lanean, bai? Orduan, bueno, kokatuta dugu ja bizlariak eta ba zuena deitza. Eskerrik asko Jone, ongi entzuten da, ezta? Bai. Ba Jonek aurreratu duen bezala gure azalpena erabat kokatuta dago ikastetxen munduan, hezkuntza Nafarroako Hezkuntza Departamentuko euskararen irakaskuntzarako baliabide zentroak 2012 urtean abiatu zuen programaren berri eman nahi dizuegu gaur, motivazioa sustatzeko baliabideak, horrela hasi zen izena naiz ta gero asko garatu den bai kontzeptutan eta bai izenetan ere. Eta hori, gure lana batez ere ikastetxetan, eta askotan azpimarratzen dute, baita gelan ere, gelatik, bertatik lan egiten dugula azpimarratzea gustatzen zaigu. Nik azalduko dut lehenengo zatitxoan, euskal programan zertan den, ze ezagua, nola lan egiten dugun, ze atalak dituen eta bar, eta gero Jolik egingo duena izan den da, euskal urte hauetan, ikasi dugunaren gaineko osnarketa bat, bai? Ze arazok ikusten ditugun, ze baldintzak eman behar diren lan egiteko eta bar. Orduan, bueno, ba ikusi, nik uste dut orain arte entzun ditugun gauzen artean sintonia handia daudela, guk igual azpimarratzeko daukaguna da hemen izenburuan jarri duguna, ez? Irakasleen trebakuntza dela ikasleen atxikimendurako gakoa. Hori da pizka bat gure begira da. Izan ere, uste dut helburuan bat egiten dugula gehienok, zer lortu nahi dugu? Ba, lortu nahi dugu ikasleek atxikimendu sendoa izan dezaten euskararekin eta hiztun asertiboak izateko motivazio izan dezaten. Eskolatik kanpo, institututik kanpo ateratzen direnean, hor munduan barna, ba, tokatzen zaien egoera soziolinguistiko horretan hiztun asertiboak eta izateko indarra izan dezaten. Eta horretarako guk ikusten hori badin bada helburua guk ikusten duguna da irakasleek jakin behar dutela soziolinguistikaz, ez ikasleek. Jakintzarloa bada irakasleentzat. Irakasleek gauza kontzeptuak eta irakurketa soziolinguistika lantokia duten leku horren irakurketa soziolinguistikoa egiten jakin behar dutela, gero behar bezalako esku hartzeak egiteko ikaslekin. Hori da pixka bat begira da. Eta ez planteatu soziolinguistika edukiak ikasleengana edo ikaslekin lantzea, ez? Zan ere, horrela, eta irakaslekin lan egiten baldin bada, lortzen duguna da eskuartze zehatz batzuk egiteaz gain, oso baldintzatzailea den kurrikulum ezkutua ere lantzea. Askotan, irakasleen jarrerak, iruzkinak, estrategiak, zedenek dituzte estrategiak, egokiak edo desegokiak, ze erabilera falta gelan bertan arazo larria da, torduen zerbait egin behar da, eta zerbait egiten dute, ez dugu ebaluatzen hori buruz hitz egin dugu, baina orduan irakasleen alduntze soziolinguistikoak ekar dezakela edo ezagutza soziolinguistikoak ekartzen duena da
dena blaitzea beste begirada batez. Osea, ulertzea hobeki zer gertatzen zaien ikaslei, gazteei, zergatik ez duten erabiltzen eta bar. Orduan hori da pixka bat planteamendu orokorra. Kezka horrekin eta askotan esaten dugu, ez? Ba, formazio saioetan irakasleek aipatzen zuten. Eske gaztek ez dute erabili nahi. Askotan nahi hori azpimarratzen zuten, ez? Bueno, pues kezka horrekin izan, bueno, hemen honi buelta bat eman behar zaio eta hori aipatu dut, ez? 2012 urtean hasi zen EIBZ-etan lan bat egiten horren gainean eta irakasleen trebakuntza edo formazioa helburu eta bi adar bezala edo landu dira orain arte. Batetik webunea, denon eskura daukazu MSB webunea, hor batetik daude irakurgaiak, gure testu batzuk, ikusten ditu edo beste pertsona, osea, adituen bideoak, artikuluak, ikerketak, ba hor komentario batzuekin edo pixka bat azpimarratzen dugu irakaslei begira interesgarrena iruditzen zaiguna edo haientzat interesgarri izan daitekena eta hor joaten gara kokatzen, nolabait formazio gune informalago edo bat. Gero, ibilbideak, hau da pixka bat esku hartze berariaz planteatutak orain ikusi, gero ikusiko dugu beki, proposamen didaktiko zehatzak, irakasleen esku jartzen direnak, girotzekoak dira pixka bat ba, gauza proposamen didaktiko motzagoak, edo zein 10 minutu geratzen zaizkizula hor saio batean ez ere egin gabe, ba, nahi dugu ikasleek beti buruan izatea, edo zein momentu zen daitekela interesgarria atxikin eskuntzarekin lotutako gaiak lantzeko. Eta gero, bueno, pues, esperientzia batzuk, edo irakasle batzuk egin dituzten gelako praktika batzuk horre ebaluazioak agertzen dira, eta galdetegiak ere bai, irutzen zaigulako, edo zein jarduera planteatzen dela, edo, bueno, ba, pixka bat eskuartzeak egin aurretik, eta gero ikaslei pasatzeko galdetegiak hobeki ezagutzeko zein den egoera. Bueno, da pixka bat blogaren planteamendu orokorra esan behar dut, hasi ginenean lanean, hasi ginela, bigarren hezkuntzarako, eta horrezagatik, bueno, horla kokatuta, baina ja, azken hiru lau urtetan hasi garela pixka bat egokitzen aur eta lehen hezkuntzarako ere. Hemen atera da gaia, osea, irutzen zaigu azken zikloa, bosgarren zigarren mailan gauza batzuk ja landu daitezkela, zehazki, egokituak baina landu daitezkela, eta dena dela ere, zer den motivazioa, zer den atxikimendua, hasiera-hasieratik landu beharko genukela, ez igual saio soziolinguistikoak ez da gutxiago ere, baina zer den, bueno, asebetetze linguistiko bat aurri txikientzat ere hori landu behar da, uste hemen aipatu dela lehenago. Orduan hori, hor daukazue dena webunean, nahi baldin baduzue begiratu, eta hori da lan lerro potente, osea, gure bi ardatzetako bat, eta beste ardatza da, aurrez aurreko, bueno, formazio saioak ikastaroak, azken finean, irakasleen hizkuntza txikimendua lantzea izeneko formazio saioak. Egitura bakarrik aipatuko dizue, eta hasieran egiten dugu kokapen bat Moodle-en bidez, ba, ariketa, irakurgai batzuk ematen zaizkie, egiten dute taldearen deskripzioa eta pixka bat haien bueno, ikastaroren bidez lortu nahi luketenaren olako aurrikuspen bat, ze horri pixka bat ikusten da ja ere irakaslearen profila zein den, guk ikusten dugu edo ze aurri iritzi egon daitezken hor, eta bueno, hor kokapen lan bat egiten da, gero egiten dugu lehen saioa, aurrez aurreko lehen saioa, eta hor, lehenengo zatian bai egiten dela kokapen teoriko bat, komunikazioari buruz asko hitz egiten dugu, zeintzu diren komunikazio arau orokorrak unibertsalak eta horrek ze punturaino markatzen duen gure gai hau, ematen duelako bestela euskararen gaia dela, ez hau komunikazio unibertsala da. Egiten dugu ere bai hori komunikazioa eta psikolinguistikari buruz ere, zer den motivazioa, zer den atxikimendu linguistikoa eta bar. Orduan hor kokapen azalpen teoriko batzuk egiten ditugu. Eta gero, baita ere egiten duguna da irakaslearen rolaz hitz egin, osa olako esku hartzetan zein leku non kokatu behar den irakaslea, ez? Ze ohituta daude lan dinamika batzuk ikaslekin eta hori, baina hemen pixka bat tokatzen zaie bigarren plano batean geratzea, askoz gehiago ematea hitza gaztei eta ikaslei, orduan hor pixka bat horren irakaslearen rol eta paperari buruz ere hitz egiten dugu. Eta gero ja hasten gara praktika antolatzen. Izan ere,
lehenengo saiote bigarrenera bi hiru hilabeteko epean egin behar dituzte eskuartze horrena ikusiko dituzen proposamen didaktiko batzuk hortan trebatu. Probatu behar dituzte proposamen didaktiko batzuk, eskuartze batzuk, gelan bertan. Orduan antolatzen dugu, zeinekin igual bi irakasle binaka, bueno, hori antolaketa guztia egiten dugu, eta hasten da praktika. Eta gero praktika eta gero ja egiten dugu bigarren saioa, eta hor ja bai, pues, batez ere valorazioak eta evaluazioa jakina, baina gero ere galdetegi bat pasatzen, praktikaldian ez bakarrik eskuartzeak, galdetegia pasatzen dute ere aurretik eta gero. Orduan galdetegian emandako albaldin badugu, bentsat edo aldugun neurrian demora gutxi izoten delako, baina aztertzen dugu eta horren berri ematen diegu, eta gero garrantzitsuena igual gure ikuspuntutik jarraipena. Osa, bai, hori ikusi duzu ezeren daiteken, zer trebatu zarete, trebatu duzu zuen burua hori hauek egiten, hemendik aurrera zen. Osa, hemendik aurrera, horrelako hizkuntza jarreretan eta portaretan badakigu behar dela lan trinkoa eta iraupe, osa, eta iraunkorra. Bueno, orduan, ikaslearen ibilbide gu planteatzen dioguna da olako ibilbide bat, hemen hitz egin da, osea, ikaslea hasieratik ikasten denetik ze ibilbide egin beharko luken digarren de hezkuntzan eta batxilergoan, zenbakiak izango lirateke esku hartzeak, proposan didaktikoak beraria sortutako atxikimendua eta motivazioa erikatzeko, baina letrak hor jarri genituen aukera asko daudelako eskolan eta jarduera arruntean motivazioarekin lotutako gauza lan egiteko. Bai herrian plantetutako gauza, bai ikastetxean bertan sortzen direnak, gero, eta gero galdetegia ere non egin beharko litzateken ere jartzen diegu, edo proposatzen dugu, eta gero prebentzio saioak zeintzu diren ere jartzen dugu. Prebentzio saioa da azkenean da pixka bat ohiko arazoi, hau da, badakigu gertatuko zaigula, ez dutela erabiliko ez dakizert, ba, horri buruzko aurreratu eta lan batzuk egitea. Horri buruz gehiago hitz egingo du hori gero. Eta gero, bai, ezpimarratzen zaie ekosistema behar dela irakasle guztiek, igual ez irakasle guztiek esku hartzeak egitea edo proposamen didaktikoak, baina bai jokabideta erantzun bateratu eta koherenteak ematea ikastetxe osoan, eta gaitasunak oso garrantzitsua direla. Hau da, motivazioa eta txikimendu asko landuta ere, ahozkoan nahikotasunik ez badute, gaitasun guztietan, baina batez ere ahozkotasunean, ez dugu lortuko helburua izan ere, ari gara barne tensioa guk 2016-ean egin genuen ikerketan ikusi genuena, ez? Barne tensioa ari gara igotzen, egin nahi dut, baina ezin dut. Eta hor borroka horretan pasatzen dute denbora, baina korapio hortatik ez dira ateratzen. Orduan gaitasunak ere garrantzitsua dira. Proposamen didaktikoa bakarrik ikus dezazuen irakaslei hau planteatzen zaie, lau kategorietan bildu genituen, hiztun kategorian, ingurune hurbila, kultur transmisioa eta hizkuntza ekologia, mailaz maila kokatuta, proposamen desberdinak, eta lehenengo blokea hor ikusten duzuen ezkerrekoa hor aspalditik daukagu proposamen gisa nahi duenak hartzeko, hor blogean dago dena. Eta horren dela, nada, bi pare bat aste, atera dugu bigarrena, proposamen gehiagorekin, iruditzen zaigulako oso garrantzitsua irakasleak bere behar taldearen ezaugarrien arabera eta eroso sentituko den proposamen didaktikoarekin astea lanean. Orduan hor pixka bat izateko non aukeratu. Sartuko geinateke azaltzen zein den egitura bakoitzarena, baina iruditzen zaigulako bestela jango dio dela denbora joliri. Orduan oraingoz utzi dugu hemen eta gero nahi baldin bazu galderetan izango dugu aukera. Bai. Atera zara? Ez dakizu. Ez. Ni pasa. Ya está. Bai. Hori. Bueno, kaixo. Jarraituko dut pixka bat Rosak esandakoaren aritik eta bueno, batez ere nik aipatuko ditudanak badira nolabait ere ze baldintzak ikusten ditugun beharrezkoak direla ikastetxetan, eskoletan eta institutoetan lan hau egiteko. Bai? Orduan, ezinbestekoa da nolabait jarraipena ematea, Rosak aipatu du, eta hor nolabait planifikatu egin behar da, sistematizatu egin behar da, errepikakorra izan behar da, progresio bat ere egin behar da nolabait ere proposamen didaktiko hoien atzean dauden eduki
soziolinguistiko hoietan progresio bat ere egin behar da, guk aurrez egin dugu proposamen bat, baina bueno, hori dena egokitu beharko litzateke praktikak nolabait feedbacka ematen digun momentuan, bai. Eta denboran mantendu behar da nolabait emaitzak ikusi ahal izateko, bai. Eta bueno, ba, hori ezinbesteko baldintza da, oraindik ez gara iritsi baldintza hori lortzera, bai. Bestalde batetik, ikasleen atxikimentua lantzeko ezinbestekoa zaigu ikasleen bizipenak, emozioak, sentimentuak eta bar jarrerak ezagutzea, eta horretarako proposamen didaktiko hauek aukera ematen dute hori ezagutzeko, eta hori ere bada puntu garrantzitsua. Hau da, nolabait ere bitartekoa dira lanketarako, baina baita ere ezagutzeko. Proposamen didaktiko hauetan, gu eskoletan da askotan oso itua gaude, ba, bueno, ba, galdetu eta hiru lauk erantzuten dute, eta gainako guztiek zer pentsatzen duten ez dakigu. Bai? Baina eragina badute. Orduan, proposamen didaktiko hauen planteamentuan ere badago nolabait guztien sentimentuak eta bizipenak ezagutzera jotzea, ez? Unibertsaltasun hori nolabait lortzera. Bai. Bestalde batetik ere, edukiak Rosak aipatu ditu, baina eta nolari buruz, nola landu behar diren proposamen hauek ere oso garrantzitsua da, pixka bat irakasleen rola ere kontuan hartzea, aurreko batek norbaitek aipatu du, ba ez epaitzea. Orduan hemen badugu zailtasuna irakasleei kosta egiten zaielako isilik geratzea. Bai, hau da, nolabait esatea. Hau esango nuke, baina ez. Eta, bueno, ba hor irakaslek ere laguntza behar dute, bai. Eta zeozer aipatu du Rosak, baina atxikimentuaren lanketa hau proposatu genuenean horrekin batera proposatu genuen nolabait lan hildo bezala ikasleen ahozko komunikazio gaitasuna ezinbestean landu behartzela, bai. Ez dugu ona ekarri, baina, bueno, publiko dago, nahi baduzue, eta hori ere ikus daiteke. Nolabait ere, hori egin gabe, ba, nahiko hankamotz geratuko gara. Bai? Bestalde batetik, bueno, horra aipatzen dugu, bai, bai, ikastetxe osoaren inplikazioa behar dela, bai? Baina ikastetxe osoaren inplikazioa esaten dugunean, edo hezkuntza komunitatearen inplikazioa esaten dugunean, bakoitzak duen eragiteko ahalmenetik planteatu behar da. Bai? Horregatik, nolabait, zuzendaritza taldeak olako erabaki bat hartzea, olako proposamen batzuk ikasleekin ikastetxe horretan lantzeko, ba, ezinbestekoa da, bueno, edo behintzat lana errazten du, berak eramango duelako gidaritza, bai? Eta onarpena horrekin, ba, gauza asko ja lortuak egonen lirateke. Bestalde batetik, ez dugu lortuko irakasle guzti-guztiak honetan inplikatzea. Baina, bai behar dugu, nolabaiteko, masa kritikoa edo kopuru bat behar dugu, bai? Zergatik, ikasleengan bermatu behar dugulako ikasle horiek ibilbide guztia jasotzen dutela, bai? Nolabait, irakaslea bitartekoa da eta unibertsoa ikaslea. Hori bermatu behar dugu, bai? Gero, baditugu ere hor beste planteamentu batzuk, nolabait ere, hezkuntza publikoan, oso ikastetxe publikoetan arazo endemikoa dugu, eta batzuetan klaustro erdia aldatzen da batetik, ikastute batetik bestera. Nola egiten dugu transmisio hori? Eta hori, ba, bueno, ba, nolabait, protokolo batzuk edo ezartzea, irakasle berri horiek iristen direnean, haizu, zuzendaritzatik, hauxe da gure planteamentua, hauxe da, hauexek dira gure arauak, nolabait ere, ez? Nolabait hori dena aurrikusi, bai? Eta bestalde batetik horrere, azpimarratu nahi genuke, irakasleen eginkizunak ere ez dira, irakasle guztien eginkizunak ez dira berdinak, ez? Batez ere, bigarren hezkuntzan, ez? Nolabait ere, ikasgaiak daudelako,
Orduan, bueno, guk esperientzian eta pixka bat entzun ditugunak dira, bueno, nolabait ere, euskara irakasleen aldetik, ba esatea, ez deno gara hizkuntza irakasle, fisika irakaslea ere bada hizkuntza irakasle, eta hor, bueno, ba gertatzen dira nolabaiteko ardura uzte batzuk, ez? Besteen zera utziko dugu, bai? Eta hor, baina bardurak ere ezarri beharra eta esatea, bueno, bai, hizkuntza irakastea euskara irakasleari dagokio, baina komunikazioa irakastea agian fisikakoari ere bai, edo termen, nolabait hor ere implikazio maila desberdina bestela, orokortasun horretan, ba, eraginkortasuna askozekin ere aulagoa da. Erresistentzia handiak ditugu, trebatze prozesuan egunero jasotzen ditugu, ze irakasleekin ari gara eta erresistentziak daude. Nolabait ere desikaste prozesu bat behar da, mundu guztiak badaki soziolinguistikaz, mundu guztiak badaki pedagogiaz, eta orduan hori, ba, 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 horrek nolabait ere sinesgarritasun eta hezkuntzan esaten den autoritas hori nolabait kuestionatzen da etengabe, bai, eta hor, ba, bueno, ba, aurrera egiteko zailtasunak ditugu. Eta beste kontu bat ere bada, nolabait ere, olako praktikak egiten ditugunean, irakasleak sarritan ez dira gai naiz eta esan, ba, ikasleengan emaitza txikiak neurtzeko. Bai? Espero dituzte hausnarketa potoloak, handia, borobilak, eta klaro, ba, lehenengo debeatzen, bigarren debeatzen, bueno, ba, ez? Baina bai ikusten direla kanpotik, igual, prestatzaileon aldetik ikusten dituguna, bai ikusten direla, ba, nolabaiteko aldaketa txiki horiek, bai? Bueno, eta bukatzeko, ba, bueno, gure ustez, jorratu beharreko bidea bada, nolabait, hezkuntza administrazioaren babesa beharko genuke, ez? Ikastetxen sarea batez ere, gauzak errazteko eta denbora ez galtzeko, bai? Nire ustez, izugarrizko denbora pila galtzen da ikastetxeetan, eta berriro buelta, ba, gauza atze, bueno, ez dakit nola, agortutako planteamentu batzuetara, bai? Eta bestalde batetik, ba, oinarri teorikoetan sakontzeko beharra ere badugu, nolabait, motivazioan, ikerketarekin lotzeko beharra saiakera batzuk egin ditugu, eta galdetegia ere planteamentu horrekin egina dago, baina, bueno, nik ikertzailei eskatuko nieke hurbiltzeko eskolen beharretara, bai? Eta hortik abiatzea. Bestalde batetik, irakasleek laguntza behar dute, hau da, babesa behar dute, animoa behar dute, hori dena eman behar zaie, eta bueno, eta bukatzeko, pixka bat duk hor planteamentu bat egin dugu, ez dugut sakonduko, baina nolabait ere zoru soziolinguistiko amankumun bat edo beharko genukela gai hau landu behar dugunean. Bai? Eta hoxe da.